Kaixo eta ongi etorriak Urre eta Lur saio honetara gaurkoan gure saioa Xaloa Telebistako estudioan grabatuko dugu eta lehenbiziko atalean gurekin Jose Mari Ustarroz izanen da, bera Idiazabal jatorri izan da peneko lehendakaria eta baita ere Aralarmendi elkarteko kidea, berarekin batipat badakizue abuztuko azken igandean beti ere uharterakien hartzaile eguna ospatzen dela, aurten 51. urteurrena eta bertan gertatuko den edo bertarako antolatu dutenaz solasteaz gain, Idiazabal jatorri izendapenaz ere solastuko gara Jose Marikin eta ondotikan aberekinen atala izanen dugu, gurekin alaitz hortu ondo, betiko moduan, berekingo albaiteruak, zezenen azken berriak emaitzak emanen dizkigu beste gauza batzuen artean, eta azkenik saioa amaitzeko beste hartzaile egun batetaz solastuko gara ere, abuztuaren 15ean, Amaiurren ospatzen den hartzai eguna, aurtengoan ere beraiek 53. urteurrena, eta horretarako hori dana azaltzeko, gurekin Koldo Goienetxe Amaiurtarra izanen da. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurko honetan, lehenbiziko atalean, Idiazabal jatorri izendapenaren inguruan solastuko gara, baita ere, uharte harakileen urtero ospatzen den hartzai egunaren inguruan, gazten inguruan, ardien inguruan, eta horretarako nor hobeto, nire alboan Jose Mari Ustarroz dut, bera Idiazabal jatorri izendapeneko lehendakaria, eta Aralarmendi elkarteko, kultur elkarteko fundatzailea eta kidea ere nola ez. Jose Mari, hementxe gaude ja abuztuan sarturik, eta abuztua hilabete garrantzitsua izaten da zuentzat, eta badakigu ez, hortxe dugula ja ez, hemendik gutxira, ja hartzaile eguna etorriko zaigu ez. Bai, oporrak beharrean lan gehiago hartzen dugu, hilabete hontan hori daola, bai, eta egunak heldu dire, eta horrai behar dugu, jotake. Pixka bat Idiazabal jatorri izendapenarekin hasiaz, pixka bat badakigu latxa ardiak ere bere ziklo izaten dula, bere prozesu naturala, ardiak jeitzi, gazta egin, eta zuek ere denboraldi izaten duzu, zuentzat ere beti ere denboraldi bat bukatzen da, eta beste berri bat hasten da ez. Bai, guretako Idiazabal jatorri izendapenean denboraldia bukatzen da irailaren 30ean, eta hasten da urriaren 1ean. Zergatik, momentu hortan hartaldeak daude gutxi edo bat ere ez die deitzen, orduen ari dire indarrak hartzen, eta hasiko dire erditzen batzuk azaroan, baina horretik ez horregatik ez dugu egiten abenduaren 31ean zergatik orduan, produzioan daude hartalde asko, eta horregatik egiten da urriaren 1ean hasiko da denboraldi berria. Denboraldi zarra edo orain gauden denboraldia oraindik ez da bukatu, zuk ongi esan duzun bezala, eta baina egiten alduguna da pixu bat aurreratu eta balorazio bat egin, ez? Ez dakit aurtengo denboraldi hau bukatzear dagoena, zer moduzko denboraldi izan da Idiazabal jatorri izendapenarentzat? Ekoizpen aldetik lehendabiziko hilabeteak badakizu negua ez dela joan, ez da noiz arte, udaberrian egon berrinuelarik negua egonda, eta lehendabiziko hilabeteak, 3 hilabeteak edo ez dire onak izan, baina gero oso onak izan dire. Orduan ez dugu horrelako gehiagokorik egingo, baina joan den urtean aurreko denboraldian egindakoa seguru gaude. Orain ari gara datuak izten, eta baina baikorra gara, egingo dugu joan den urtekoa, edo zerbait gehiago, segurazko. Eta beti ere zuentzat zuentza garrantzitsua da beti ere kalitatea, kantitatea garrantzitsua da, saldu behar da, kiloak dire, dirua mugitzen da, baina zuentzat ezin duzuena dudik eginda kalitatean, hor kalitatean badakizue gorenak zaretera edo goren maila altua mantentzen duzuela beti ere, ez?
Bai, gu hortan ari gara, jotake, eta izendapen guzietan aurreatuena gara alde hortan, kontroletan eta denetan. Eta hemendik kanpo denak mundu guztian ezaguna gara horrengatik gauza kongiten direlako eta kalitatea mantentzen dugulako. Eta horren adibide garbia izaten da, lehiaketak ez. Lehiaketak egiten direlikan, badakigu hartzaileak ez direla edo gasnagiak ez direla lehiaketetarako bizi, baizik bere eguneroko gazta hori kalitatez ateratzeko, baina lehiaketetara aurkezten direlikan, bor izaten du Idiazabelek ez bere maila altua, ez? Azakit, beste lehiaketaren bat edo aipatzear, zer aipatzen aldugu? Bai, bueno, aurkezten eran lehiaketa guzietan goreneko postutan egoten gara. Baina ez da bakarrik hori, baizik eta kanpoan jendeak, hemendik kanpo joaten gelarik Madrila, esate batera gourmet ferira, pasatzen dan jende guzia izan diozu, bueno, hau ze gazta da, egin galdetzen du batek, bueno, hau Idiazabal, eta beti, esan ez bezala, hori beste gauz bada, baina herrian, ez teknikoa baizik eta herrian, hori da guretako garrantzia handikoa da. Eta lehiaketatan nola ez, gourmeteko lehiaketan, horrean gara horreneko postutan, aurreko urtean irabazle izan ginen ministerioak deitzen duen, estatu mailan deitzen duen lehiaketa horretan. Eta bueno, eta azkena Liongo lehiaketa batien aurkeztu gara, eta hortik ere bi domin etorri dire, bat hemen bastan aldera, eta beste bat han Erroiena bailaran, Unanokoak irabazi du. Eta hau, hemen postu bat irabaztea interesgarria da, Europan hau baloratu egiten da, zeratik hor aurkeztu zaiteken bakarrik, bueno, dudari gabe, hartzai gaztaegileak izan behar zuen, eta gaina transgenikorik erabiltzen ez duen hartzainak bakarrik aurkeztu dezaketen. Eta hori guretako oso importantea da. Hortan saiatu behar gara, ardien bazka horretan gauzak ondo egiten eta bertako gauzak transgenikorik ez eta nola esan da, soberania alimentaria orokorra hartu behar dugu. Dena gure lurraldearen barruan egiten dena izan behar du. Eta gainera, Europak urte gutxi barru hau jarriko du 100% hemen bertan egina izatea. Bueno, guretako da arau garrantzitsu bat, oso importantea. Bestetik ere ikusten dugu Idiazabal jatorri izendapenean zuen sigilloaren ondoan, beti ere nabarmentzen duzuela Idiazabal baserrikoa, ez? Zuentzat garantzitsua da, ez? Baserri hitza bera, baserrikoa zaretela, nortasun bat ematen dio, ez? Bai, begira, jakin behar dugu gure lurraldea txikia dela, gure baserriak txikia direla, ez dauzkago estatu batuetako edo Australiako azalerak, orduen txikia dire. Orduen gure hartaldiak denak famili hartaldea dire. Orduen, horren inguruan hartalde bat, baserri bat, famili bat, gazandegi bat. Hori da gure filosofia eta hori mantendu behar dugu, eta gaina jendeak jakin behar du kanpoan ere zertaz eta zertako ari garan. Eta, pixka bat hartzai egunera pasatuaz, ja aspalditxotik, Idiazabal ezaguna aski ezaguna da, baina hartzai eguna, Idiazabal bezain, Idiazabal jatorri izendapena bezain ezaguna, ez? Ja, urten, 51. Urte hurrena, ez? Aixe esaten da, ez? Bai, zarragoa da, Idiazabal jatorria baino, zarragoa da gure eguna. Eta, bere garaian, gure hartzai eguna zela eta egin zen olako mai inguru tekniko batzuk, eta, zer ikusi izan zuten gero Idiazabal jatorria eraikitzeko edo antolatzeko, bai. Eta dudari gabe, beti elkarrekin egin dugu lan hartzai egunak eta Idiazabal jatorri izendapenak dudari gabe. Beti ere aurten abuztuaren 26 tokatzen da, baina beti ere abuztuko azken igandean, ez?
Bai, hori da. Beti azken igandea urte batez han badakizu istripu bat izan zela, bi mutil gazte herrikoak hil zituela tren batek harrapatuta eta bueno, orduan suspenditu zen eta egin zen hurrengo igandea, baina ez dela beti azkeneko igandean. Bai. Eta, bueno, pixka bat hartzai eguna, hartzai guztientzat besta handia, besta balanat egitea tokatzen den besta eguna, baina, bueno, jendea ilusioz hartzen du eguna, antolatzaile lanetan zabiltzatenak ere, bueno, esperientziak ja ere laguntzen du, 50 urtez gauza bera antolatzen, bueno, errezagoa eginen da, baina horrek ez dukentzen lan handia ematen dula, ez? Bai, baina urtero berria da, bai, badakizu gauzak eta hori gabe, lehendabiziko urtea izan eroain, baina urtero egin behar da, bai, hori, aizkora postua bezala, aizkora postu bakoitza, desafio bat, gauza berri bada ezakizu trunkuan olako adarra edo zer arte berduen damen, berdin pasatzen da. Eta urtengo urte urrenerako zer duzu pixko bat ikusentzula jakiteko? Uhartera joaten garelikan zer topatuko du bertan? Bueno, lehendabizi festa giro handi bat eta batez ere gaztaren lehiaketa. Naparroko ardi latxarekin egindako esne gordinaz egindako gazten lehiaketa. Hau oso garrantzitsua da. Horrekin batera ardi latxaren erakus lehiaketa. Sarituko da ekoizpena eta baita ere morfologia bere edertasuna, ardiaren edertasuna. Eta bueno, gauz bat, bai, nik uste beti hau jakinarazi behar dugula, sari guziak dobleak ematen ditugula. Berdin saritzen dugu ardi mutur beltza, naiz ardi mutur gorria. Naparroan gutxi gora ez diztan erdi egongo die, erdiak burugorriak eta erdia burubeltzak, eta bueno, hori beti mantentzen dugu eta mantenduko dugu beti biak saritzen, gauz guziak. Bueno, horrekin batera, ardimozte lehiaketa ere, makinaz ardimozte lehiaketa, ardiki lehiaketa ere bai, gitxatua, gero artisaoak, eta bueno, feri on bat, jendea gazta erostera joaten da, gure gaztagileak oso pozik joaten dire uhartera, zeratean jendea gazta erostera joaten da, eta bueno, nola ez, hango joaldunak eta aurreskuak eta omenduak ere, beti omentzen dugu norbait gure kulturan eta gure herrietan sartua den norbait, lan egin duen norbait beti saritzen dugu, eta bueno, hori eguardi bitarte, gero herri bazkaria, han zikiro jate eder bat, on bat izango da, han frontoi estalian, eta Bazkal ondoan hartzai txakur lehiaketa. Hau ere, bueno, jendea jakin dezan, gu bakarrik onartzen ditugula bertako txakur arrazak bakarrik Euskal Artzaina, eta beti dani gure hartaldeekin eta gure abereekin lan egin duten txakurrek. Eta bueno, hor sailkatuko dire txapelduna zuzenien nazioarteko lehiaketara, oinatira joateko, eta txapeldun ordea Euskadiko lehiaketara joateko. Eta berdin, gazta lehiaketan, lehendabiziko 10 parteatuko dute gero Euskal Herriko lehiaketa orokorrean. Orduan, bueno, ez da aspertzeko aukerik, uharten egun horretan, bueno, beti esaten dugu ez, oso egitarau zabala antolatzen duzue, dea badakigu gustura joaten dela ez, eta bueno, eta guraldi ona izan ezkero, are hobeto ez. Bai, eguraldia beti ongi portatu da gurekin. Bizi guztian, behin bakarrik botadu olako erauntzi edo ekaitz bat, 50 urtetan behin bakarrik izan zen, eta bueno, ekaitza pasatu eta gero jendea berriz bueltatu zen hartzai txakur lehiaketara, gainberan egiten den lehiaketara. Orduan, ambiente ona eta begira, 30 urtez esan dezakegu, ez dugula ezer txarrik kontatzeko. Sekula ez asarre bat, ezer jendea gustora joaten da, eta nola ez, jende asko nola joaten den, eta toki desberdinetako jendea nola joaten den, badakigu ez, jende asko
egun horretan bakarrik elkartzen direla eta ezagutu. Esate batea, Orbaizetako bat eta Karrantzako bat oso zaila da elkartzea. Bueno, pues, egun horretan asko eta asko elkartzen dire hainbat demoraz, aurreko 11 hilabetetan ikusi gabeak. Uarte gainaz, nahiko leku estrategikoan dago, ez? Esaten aldu Euskal Herri mailan, bai, Gipuzkoa, Bizkaitik, Arabatik eta Naparrotik elkartzeko gune polita dela. Bai, komunikazio onak daude, eta alde guzietatik, distantzi berdinean dagoela. Eta, bueno, alde hortatik, uste dugu, eginkizun sozial bat ere bete dugula. Elkartze hori, jendeak elkartze hori da gauza garrantzitsu bat. Eta, lehen aipatu duzu lehiaketa asko egiten direla egun horretan, eta garrantzitsuenetako bat, Ardi Latxaren, gazta gordinaren Nafarroko lehiaketa, eta lehiaketa guztietan gazta behar dire, eta gazta honak, eta, zorionekoak gu, gaurkoan ere, Jose Mari, gazta batekin etorri zarela ez, eskutan. Dudari gabe, gazta lehiaketa bat saltzera, gaztan usairik gabe, ez da posible, ez da posible, hori edugu behar da beti eskuan gure aurkezpen tarjeta gazta bat da, Eta baita ere, jendeak jakin dezan, nik urte askoz komerzial lanetan ibili naiz, eta ez zara hobeki geldituko ezerekin, nun eta ez duzun norbait sobornatzen gazta batekin bezala. Hemen edozein tokitan ongi, baino gure Euskal Herritik edo gure herrialdetik kanpo ez zera ezerekin hobeki geratuko saritzen baduzu edo esku ikusi bezala. Bai, hori bai. Dastatzeko, gazta bat mozteko, dastatzeko ere bete behar dire behinez, gutxienez, gomendio batzuk ez, gazta bat badakigu ozgaiutik ateri eta segidan oz xamarra dagoela ongi dastatzeko, mozteko orduan ere badula, gomendio batzuk ematen dituzu beti ere ez. Bai, gazta osoa ozgaiutik kanpo bakarrik egon behar du hau iteko denbora. Hemen, kuñasen dugu, ateratzeko denbora hori, ez puskatu erditik sekula gazta, egin atera horrelako puska bat, eta hau utzi kanpoan, nik beti kalkulatu dut ordu terdi temperatura urtean zehar, ez gaurkoa ja pixka bat esageratu txamarra izango da, baina gutxi gara bera hori da. Orduan, hau atera, Ikusta bauzula eskua jarrita eta guzti duzu txutu beharrik ere, Bai, begira. Hau atera eta utzi hor, hau berriz bildu, filme edo zerbait egin, hau beti frigoni dugi, igortu ezadin. Eta hau gutxi gara bera ordu batez, egongo da 16-18 gradutan. Eta hori denbora pasatzen delarik, eta jendea eserik eta dagoelarik orduan egingo dugu. Kanpoko azal puxka aukendu, eta azken zatia, hau pusketzeko lan hau, jendea eserita dagoelarik. Jendeak itxoin dezala hau prestatu arte. Honek ez dezaiola itxoin jendeari. Hau arraina bezala, labeko gauza bezala. Zuk itxoinen behar diozu, ez arrek zuri. Eta beti forma hontan moztu eta jateko. Zergatik, haundiago balin bada, guzuk, eskuan daukazuna utzi behar duzu, horrelako balitz, puskatu egin behar duzu. Horrela. Eta hemen daukazu, ogia, ardoa, sagardoa, txakolia, edo zer daukazun. Eta gero, hortzakin,
hemen jaten duzu, azkeneko puskaraino, osean dut, hor frintza txiki bat gelditzen da. Eta denbora guztien, danak aterako die berdin. Eta hoi, frigon puska bat bakarrik idugi beti. Hori da behar duguna. Bueno, Dastatu beharko dugu, bai. Dastatu beharko dugu, Elegantia, bai. Bai. Eta gero, bai, hoi bat, lehendabiziko zatia, gazta eta edozen gauzena egin behar dugu. Lehendabizi, agoan, ongi listuakin eta ongi nasi, hor, ibileagoan, irentzi eta gero, bigarrena ez hartu hori analizatu arte zer goraintzi bidaltzen dizun. Batez ere, zenbait produktu industrialek agoan ematen dute, ze gozoa. Baina irentzi ondoren, aiba, honek beste zerbait badauka, neri ongi joaten ez zaitena. Orduan, honek eskatu behar dizu, goraintzi horrek eskatu behar dizu bigarrena. Eta honekin ez bigarrena, hirugarrenare eskatuko luke. Eta ja, ardo goxo bat balin bada, ja nola ez. Ongi, Jose Mari, ikusten dugu beti bezala ez, Zabal jatorri izan dapeneko gaztekin, ez dagoela dudikan, badakigu apostu segurua dela, eta hemendikan ikusentzura gonbidatu ez, azkenean hartzai eguna uhartarekin ospatuko den abuztuaren 26ko hartzai eguna, besta euskaldunontzat besta garrantzitsua, eta jendea urteroko moduan animatzeko ez bertaratzeko. Bai, animatu, eta han parte hartzeagin egin dugula horako ezaugarri errekonozimendu handi bat, hor urte guztien, basoan, mendian, baserrietan lanien ari direnak. Eta gainera, ze prestigioa eta ze izen ona ematen digun honek hemendik kanpo. Eta hori ere kontutan idu behar du. Hemendik kanpo joaten zeralarik, hoi da zabalgazta bada, jendeak hau beste gauz bada, esan ez bezala, horrek ez du preziorik, baina denon artea hau mantendu behar dugu eta saldu behar den bezala. Bai. Horrela, orduan hitzordua garbi dago, abuztuaren 26an uhartarakilen, eta zuri, Jose Mari, nola ez eskerrak eman, bertara hurbiltzeagatik, eta espero dugu urteroko moduan ere, aurten ere guraldia lagun izatea eta besta borobila izatea. Mila esker, Jose Mari. Bai, hori ja garantiz, enkargatua daukagu guraldi hona, eta horrek ez digu inoiz fallatu. Eskerrik asko, ordura arte, ondo izan. Eskerrik asko zuei eta 26 arte. Bestek diotena, niri bosta sola, benetan maite dudana, bapo sentitzea da, harin bizitu, asko sentitu, egin kasuta eman, posuzuk eraldazazu. Azken atal honetan ere, hartzai egunaren inguruan solastuko gara, saioaren atalean, barkatu. Hirugarren eta azken atal honetan, hartzai egunaren inguruan solastuko gara, lehen ere saioaren hasieran, uhartarekileko hartzai eguna solastuko gara, baina hurbilago, lehenago, beste hartzai egun bat. Heldu zaigu, abuztuaren 15ean urteroko moduan Amaiurren ospatuko den hartzai eguna, eta nire alboan, Koldo Goienetxe, bera antolatzailea, eta, Koldo Uharte Arekilekoak urte mordoxka bat baditu, baina zuek ere zarete moz geratzen, eta ja aurten Amaiurren 43. urte hurrena ez? Uste dut are 50 bekatuela, eta gu 43 dugula, bai. Urte mordoxka bat ere, eta abuztuaren 15 beti ere, 11 egunean egiten duzuena, ez? Urte batez aldatu zen, askine borratxara intzen, eta orduan aldatu zen, 11 zintzen egune, eta kambiatu zen hiendera, bestenaz beti iten da, 11 egunean. Ze ikusteko aukera izanen da bertan, Amaiurko hartzai egunean? Ez da erran behar, hartzain egun epatu ginen izen bat, ez? Baina hori badire begorrak, badire behiek, badadenetak. Goizian izin da, 7 hasiko da 100 sartzen, zengati behatzietako baute sartu denak.
ardiek, begorrak eta behiek, eta unitzi bat duzte porte unitzin beharrak, eta zazpietok hasten da, edo fitio hasten dio sartzen. Behatzietak egote dena sartu izan. Eta gero hasten da, epaimaia hasten da, behatzik eta kuarto behatzik eta puntuetzen, eta kitzeute 12 erdi gola, ero iten da puntuazioa, edo iten da premiok eta ematen dire, ordu eta terdietan hola. Hori da, alde batetik dago lehiaketa, ardin inguruko, hartzai inguruko lehiaketa, baina beste alde batetik zuk esan duzun hasieran ez, bada erakusketa ere behorrena eta behiena ez? Gandur ustean egin lehenbiziko aldien nola zen 15. Ardi lehiaketan ginen, ben orain bartu behorrak, raza burgete. Baina uste raza burgete da urte zuen 20 muren. Eta da biek onduan, eta uste gari bartugu dena iparraldetik bretona raza. Modia behorra hundie dire, eta hemen ez diek usik eta iduitzen zait jendia bilduko dira, eta breton raza gari bada berroi betorriko dire. Eta ero bertzegoz bet indart, ariztegi indart, legasarko kuadrak, ez da aspaldik usie plazetan eta kartzen dazku gui bet behi erakusketako. Nik uste horrek ere bilduko duen jende poliki. Ez da aspaldik usie plazetan eta bilduko duen. Uste du baietz. Eta erakusketa horietaz gain, sartzen gara, hartzai inguruko lehiaketara, ez? Ze lehiaketa izanen dire? Lehiaketak izaten dira buru gorri eta buru beltza. Nola, denetan da, berdin, 6 hiletetak 18etara, 18etek 36etara, eta 36etik 20 dena libre. Eta dire beti 6 urru istariko bat. Eta behar da kasuin ortetan behaute kasuin haunitz, jana gortzak ongituz behatzen duzte ongi, eta terrapiak eta deno behatzen duzte ongi. Beti ere loteka, orkestu behar da ez, lehiaketarako? Bai, erran dutena, 6 hiletetek 18etara, 18etek 36eta, eta 36etek 20. Eta ero, izaten dira lau premio, lehenbiziko atentu 64 euro, biganak 28, hiruganak 55 eta lauganak 40, denetan, 6 kategorietan. Izaten da, eta gero, hartaliak multzuek hartzegat izia harritarikoat, badute 55 euro, loteko. Eta gero portia 42 euro. Nekazari bakotxak. Orduan, diru asko mugitzen da azkenean, lan handia egiten duzu hori dena antolatzen da aurrera ateratzen? Ez da premio handiek, baina jendean nahi duen ikustu hola. Ezin bi premio handiek eta ez hola gehiago, ilusiune gehiago badut, ez, lau kategoriako etxan lau, jendean honitzek azten du premio. Badiro ite lau premio. Eta, gero, orduan, lehiaketa berez, oiken lehiaketa izanen da, ez? Nola? Lehiaketa, lote horien lehiaketa izaten da? Aurten izin dire, 56 lote. Hoi dire, 30 buru gorrietan, eta 26 buru beltzetan. Sari banaketa ere, ez? Sari banaketa izaten da, ordu eta terdietan nola. Eta aztien erran behar da, izin dela plazan gazna lehiaketa, eta arte sauek izin dire. Gazna lehiaketa, jendeak izena emana du edo? 10etek ameketara askide gatia, eta batzen zaio 12 euro gaznako, eta ero lehenbiziko premio gatentu 29 euro, biganak 29 eta hiruganak 40 euro. Eta baituzte trofeoak. Eta usten eramar dago, trofeoa, lehenbiziko ardietak atentuztela, bi lehenbiziko atentuzte trofeoa, eta usten lehenbizikoa gainduela, irisarri lango 2 sarrera, idaztele bakotxak. Eta, gero ere, bazkari bat izaten da ere, baina bazkari ezakit nola izaten da antolatua? Ez, bazkarik ez da, bazkari izaten da, hartzainen dako, atxaldean heldu dinen dako bakarrik. Eken dako, teken dako izaten da berez merenduera. Bazkari izaten da, atxaldean ebiotenen dako konkursatzen, zakurrekin. Kanpotik heldu di, urruntik heldu dira, eta behar da bazkarik eta tero iparraldeko ere bai, horiek ere bazkari nahi dut, horiek ere bazkari eman martzaia. Behorrekin heldu dira, aparte sosatik ere bai, baina bazkari ere bai. Eta hori da ez, eta hartxaldeko egitaragoa, azkenean oso garrantzitsua, hartzai zakur lehiaketa, ospe handia du Amaiurkoa, eta izen handiko hartzaiak etortzen direna ez? Bai, gaztetu goberen guziek. Goberen guziek, hemen dut izenak, hemen dugu Antonio Alustiza, zakure du Jai Aresokoa, Navarrako eta Euskadiko txapelduna, Jorge Otiza, Mengoa Mugairekoa, zakure Arakil, Jose Mari Istilar, zakure Txipi, Amaiurkoa, Navarrako azpitxo belduna, Aitor Urien, zakure du Jak, zakure hau, unek ez du titulu, baina arraso hona da, eta ez dut usten aitzera, eskozez ez delakoz. Handik harri dut ez dut usten hemen aitzera, baina guk usten dugu, peite hola baite erakusketa da. Gero Jose Mari Bengoa, zakure Eder, hau oinatikoa, Gipuzkoako kampiona. Manuel Gorriti, zakure Indart, Arinazabal Gipuzkoa, haude borden koliko Euskadiko txapelduna.
Enrique Mendigur ezakurri Riki bi, honek grano Riki bi, leheno zen Riki torri batu bigarren Riki bi, hau de Bizkaiko txapelduna. Xampalirekin, zakurre Leal, itxasukoa, iparraldekoa, Euskadiko edo iparraldeko aurtengo txapelduna, iparraldean aurten ineda txapelketa. Gero Juan Miura, zakurre Luk, hau Eleta iparraldekoa, iparraldeko azpi txapelduna. Hau eran behar da, Juan Miura hau berez behaztun darra dela, burruxken bordakoa. Gero Gil Etxegoien, zakurre Guaia, Azparrengoa, iparraldekoa, hau de, Amaiurko eta Oñateko gandunuzteko txapelduna. Txapelduna denak ementu. Ordu, bueno, izen handiko txapelketa eta zordutan hasiko da, Artzaitzeko txapelketa? Bortzetan, hasten da, iten dugu, gauze polita da, bestetan ez dite, baina iparraldean iten da. Elizien ondotik gaten gara musikekin, desfilia bezala, Artzainek eta Juraduak eta historio, eta gero hasten da bosterritan xuxen, eskile jotzekin hasten da. Garantzitsu da ez, puntual hasi ezkero, jendea badaki, ba... Hortan, ni horra egiten dut beti, hor garela, ni hor bat naiz, ali izin de. Eskile jotzean hasi. Ba, ongi da, azkenean, bueno, Artzai egun amaiurkoa, ba, egun potoloa, egun borobila, eta, bueno, jendeak gustura hartzen duen, ez? Jende asko hurbiltzen da beti ere ez? Bai, horre hasi garela egiten goizetakoa, jendea izen bajatzen, eta hasi garela egiten goizetakoa ardikin gehiago, eta handur ustean, eta begorrek inteite jende gelditzen da horberian, eta jende gehiago. Bai, goizian iten bada zerbait desentia, jende horberian gelditzen da. Bo, songi koldo, ba, bueno, eskerrak eman, zalpen hauek emategatik, badakizue, ikusentzuleak, ba, hor duzue, abuztuaren 15 ere, Artzai eguna, amaiurren, eta hemendikan ba, animatu jendea ez, bertaratzea, dudik gabe ongi pasatuko duzue, eta polita dela. Erramar dutena da, ja, zibileinen gaizki parkin egin tezkinean inbestin espero, baina gozten bora hona bada, egoteko tranquil, izin dela parkin epilek. Gozten egoteko tranquil. Ba, osongi ordu duzue gonbitea zabaldua, eta berriz ere eskerrak eman, eta espero dugu, ba, egun borobila pasatze guztiok. Mila esker, Koldo. Errazui. Bigarren atal honetan, aberekinen atala dugu eta nirekin alaitz hortu ondo, aberekin inseminazio zentroko albaiterua dugu, badakizue urtean bitan, elkarrekin geratzen garela eta beti ere izaten da berriren bat aipatzeko, eta garrantzitsuena ez, lan handia egiten dute, ba, zezenak hobetzeko, zezenen emaitzak lortzeko, eta horrekin hasiko gara ez, alaitze, bueno, lehenbiziko gauza ez, zezenen emaitzak. Askotan esaten dugu urtean bitan elkartzen gara, zezenen emaitzak emateko, zer dire berez, bueno, jendeak jakiteko zezenen emaitzak esaten dugulikan zer da? Vale, egunon. Bueno, zezenen emaitzak dira, CONAFek dala estatu mailan frisoi elkarteak batzen dituen enteak, berak egiten ditu, urtean 2-3 orain apirilean ere egiten ditu, zezenen datuak eguneratu. Eta eguneratze horretan zer dago? Badatu berriak sartzen dituztela. Zan nahi dut, zezen bakoitzak dituzten alaben datu horiek gehigarri dira zezen bakoitzaren datuetan. Eta berriak esaten ditugunean, esaten dugu, ba, zezen berri deko gorengo probetan, ba, normaletan izaten dira, lehen genomikoak ziren zezenak orain alabaren informazioa gehitzen diegunean. Ze, bueno, orokorrean badakizu askotan berbaiten dugu ez, zezen probatuak eta zezen genomikoak eta zer da edo zer dan aldea, holan simpleki azaltzeko, zezen genomikoak dira zezen gazteak. Lehen probetakoak zirena, probatu gabekoak, zer esan nahi dau, gazteak direla eta oraindik ez dituztela alabarik. Eta orduan berai informazioa nondik ataratzen dugu. Bueno, badakigu bere pedigria, ama eta itxa nortzu diren, eta orain gehitzen zaio genomika, ez geneak, eta pedigria eta genomikaren arteko kombinazioak ematen dau proba genomikoa. Baina ez dakigu beraien alabak nolakoak diren, bai? Eta gero bestalde, helduagoak direnean, ja alabak dituztenean, eta alaba horiek ja ekoizten hasten direnean, eta beraien datuak ditugunean, esaten dugu zezen hori ja ez dela genomikoa, ja probatutakoa da. Berez oraindik erdi genomiko erdi probatutakoa da. Alaba asko egun baino gehiago eduki arte, oraindik proba kombinatuak dira. Baina datuak dira askoz fidagarriagoak, zeia benetan badakigu beraien alabak nolakoak diren, zelako gorpuzketa, zelako ikaizpena dana. Eta horregaitik da,
hitz egiten dugunean probaren inguruan da, zezen berriak zeintzu probatutakoa, ja informazio fidagarriagoa dekielako. Bai, hori. Hori da, eta bueno, azkenean zuek urtean bitan ateratzen dituzue emaitzoiek, eta emaitzoietan betire agertzen da, zezen berriren bat, edo ja, informazioa ja beraien alaban bidez kontrastatua dela, eta ja esanguratsua dena. Ez dakite azken uztaileko azken emaitza hauetan berriren bat edo aipatzekotan garrantzitsuren bat zezen aipa genezake. Bai, hombre, beti daude, ez? Lehen genomikoa zirenak eta orain probatu da. Beste batzu daude, adibidez, Nissan moduan. Probatutakoa da, baina urtetik urtera proba bakoitzan alaba gehiago sartzen ditu. Eta alabaren informazio horrek ere proba aldatu dezake. Eta Nissanen kasuan adibidez, da zezen bat, orain gure zezenen artean iko altuena daukana da, konafek ematen dauen balio horik altuena dauka, alaba asko ditu ja, eta gero eta alaba gehiago euki proba hobetuz doie. Eta hori bai garrantzitsua da, ez? Ze fidagarritasuna handitzen den heinean, gainera proba hobetzen doa, ez? Nizan da zezen bat, esnetzua dana, esne kalidadea oso errape onak dituena, ezaugarri funtzionalak ere oso onak dituena, gero familiare Niagara ez da horren erabilia, orduan alde horretako ere akoplamendutarako oso ondo dago, eta momentuan da gehien erabiltzen ari garen zezena, bigetan erabili daitekelako ere bai, eta oso kompletua dalako, eta esan dakoa, ja, alaba asko dituenez oso fidagarria dalako bere proba. Orduan Nissan, ja pixu bat izen handia duna, estabilizatua, ziurtasun handia ematen duna, aipatzekiotan, ez? Asko badira ere, ez egit baten bat gehiago merezun pena aipatzea, edo... Bai, gero daude, hori, esan gazako proba atara berri dutenak, ez? Menorka, orain arte zezen genomikoa zan, bere proba genomikoa baino ez genuen ezagutzen, eta orain alabak ditu. Alabak gutxi batzuk sartu ditu, eta bere probak esaten da, esnetsua da, eta bera bai familia aldetik oso familia honetatik dator, Durhan Daisy familiatik, eta oso gorpuzkera honekoa da, oso hanka honak, hori ganaduzaldeak asko eskatzen dutela, oso hanka honak, errape honak, bigetan erabiltzeko modukoa ere, eta hau bai momentuan, izan gentzake hori, proba orain atara dauena, oso alaba gitxi, baina oso proba honarekin. Bai, eta beste bat, Brick, beste motat batetako zezena da, azkenean, ganaduzalen bakoitzak ere bilatzen dau gauza desberdin bat, ez? Orokorrean gauza orokor batzuk danak bilatzen dute, baina, adibidez Brick da oso gorpuzkera honekoa, tiperoa esaten dutena, ez? Oso hankak, oso errape honak, ezaugarri funtzionalak oso onak ditu, eta baita ere esne kalidadean portzentaiak oso altuak dituen zezen bada. Orduan hori da, beti ere emaitz berriak ateratzen dire, baina gero kuriosoa dena da, merkatura joaten zarazuk aziren bat erostea, eta zezen genomikoak gehiago direla, probatutakoa baino, ez? Hori ez dakit gero realidadean, merkatuan, horrela da, ez? Bai, gauza da, ez da gehiago dauzela, gauza da, zer gertatzen da, lehen normaletan ganaduzaloak erabiltzen zituen zezen probatuak, ez? Proba fidagarria zeukatelako. Eta gazteak ziren probatu gabekoak eta gitxiago erabiltzen zirenak. Orain proba genomikoak eman digu informazio gehiago. Eta zer gertatzen da, zuzoaz katalogo batetara edo zezenen proba begiratzera, eta alabak duten edo ez, aizten badozu, proba bakarri begiratuta orokorrean genomikoa dekie proba deigarriagoak, interesgarriagoak. Horregaitik, askotan merkatuan saltzeko orduan, genomikoak dira askoz deigarriagoak ganaduzalearentzako. Hortan garrantzitsua da gogoratzea fidagarritasun kontua dela. Zuk euki aldozu zezen genomiko bat, errapean 3 duena, eta probatutakoa 1,60, zer da nobea. Ez da bata beste baino behan, baina batak probatua dauka, 1,60 eta besteak oraindik ez. Jakitzea da, eta gaur egun gerota gehiago erabiltzen dira zezen genomikoak, jendeak konfiantza hartzen ari da, eta gero eta ondo, gazteetan dator etorkizuna eta genetika teorian orokorrean hobea. Hori horrela da. Hori da, azkenean, bi aukera daude, genomikoak edo probatutakoak erostea, eta biak ongi etorriak, eta beti elkarrekin topo iten dugulikan, zer zalei, zertan zabiltza, atope, akoplamentuak egiten, ez? Akoplamentu hitza asko aditzen dugu, ganadu zalen artean, da albaiteruen artean batipat, eta jendeak erran du, zer da akoplamentua berez?
zeri deitzen zaio akoplamentuak egitea? Bueno, claro, gaur egune akoplamenduak ganaduzale guztiak egiten dituzten gauza bada, da azkenean da zu genetika erosten dozunean, errentagarritasuna atera nahi badiozu genetika horri, oso garrantzitsua da akoplatzea, oso garrantzitsua da zezen honak erabiltzea, baina zezen horiek akoplatuak baldin badaude, askoz garrantzitsuagoa da. Eta akoplatzea zer da? Gaur egun ditugu datu pila bat daramagu, generazio pila bat, urte pila bat, gure behien datuak biltzen, bai kalifikazioa, kontroletxeroan, konafe bere lana egiten, liburu genealogikoarekin tortuan, oso informazio zehatza eta erabilgarria daukagu gure animaliengan hemen. Orduan, akoplamendua da, erraminta bat, informazio guzti hori ganaduzaleak erabilditzan bere onurerako, bai? Genetikan hobetzeko. Eta orduan, lehenengo gauza, ganaduzaleak argi ikusten dauena beti da, odolkidetasuna edo konsanginitatea saiesteko. Ze gaur egun zezenak, hola da. Berdin da gaina zeitzetakoa. Berekin, Estatu Batuetara edo Japonetik datorren zezena. Zentro gehienak erabiltzen ditugu linea genetiko oso antzerakoak. Eta orduan, konsanginitatea handia da. Eta hori saiesteko, bazkenean, informazioa dugu, eta programa informatiko batek oso erraz laguntzen digu. Eta gero, behin konsanginitatea edo saiestu dugunean, ganaduzale bakoitzak dauka baneioagatik, daukan gestioagatik, edo robota daukalako, edo gazta egiten dauelako, edo zer gaitik, bere beharrak, eta akoplamendu programa batek lagunduko digu ganaduzale bakoitzak eukidezan benetan nahi duen animalia. Bai, askotan esaten dugu, igual zu dituzu 10 behi, eta ikuia utzita niri pasatzen dizkidatzu 10 behi, eta zuk egindako akoplamendua nirentzako ez dau balio, eta animali berberak dira. Baina zuk beste maneiu badeukozu, edo beste animali bota bat bilatzen ari zara. Eta horregaitik akoplamenduak individualak izan behar dira behietan, eta bai ganaduzalentzako. Ganaduzale bakoitzak argi uki behar dau zer nahi dauen, nora joan nahi duen, bere ikuiluarekin, eta hori eskatu behar dio akoplamenduari emaitzetan hori lortzeko, berak nahi duena. Garbi azaldu Alaitzek, ikusten duzu, gaur egunean abeltzantza mundua ere, esneko behien mundu ere, oso profesionala dela, adibide garbia gaurkoa, eta azken finean, badakigu baserritarrak maite dutela beraien ofizioa, gustura lan egiten dutela, baino etekinak behar dira, eta danak eskuti joan da, Alaitzek duen bezala, errentagarriagoa izango da guztion ikuiluak, eta eta sektoriak ere etorkizuna izanen du. Alaitz, eskerrik asko zuri ere, bertaratzeagatik, badakigu urrutitik aldu zarela, eta eskertzekoa da, eta azkenean guk eskertzen dugu, baina ikusentzuleak baita ere, eta eskerrik asko berriz ere, mila esker. Zuei, hurrengo arte. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez betiko moduan agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi!